Den-denona da logoa, jaiotzetik handiegin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereina. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara ditzean, bere garaia niño ziniztu ezean, asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskarak garela.
106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentos. Sobre quién y con cero, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! De oro te retira, bonita en mi altera. En el día de barroa, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Gaurko irratsaioa gure lehenengoa da, ilusioz beteta gatoz zuengana. Martxoaren 8 hurbiltzen ari da, emakumeentzat da gure omenaldia. Izan zirelako gara, hor dago gakoa, lorategi ederra gatoz aurkeztera. Hobetu zoraina, garen eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Agur, nuntxi, arkua, hau da, gure partua, ikus, senti, gure naia. Moztu ditzagun entzak, emandako ezentzak, egiarreak. Aukera baten entzat, gari gabe behintzat, argitu ametsak. Gizartean neska mutilune, guztiontzat bizigune, batzun isilune, beste. Kaixo, egunon, ongi etorriak herri eskolako ikasleok prestatzen dugun saio honetara. Asteartero 106.9 frekuentzian goizeko 10:30 Zumaiar guztientzat. Gaur gure txanda da LH3C gelako Eider, Iba, Mikel, Lur, Oian, Amaia, Xare eta ni Adrian izango gara mikrofonetan. Eguraldiaren berri emanaz hasiko dugu gaurko saioa, ondoren emakumea izango dugu protagonista. LH3 izan zirelako gara egoera lantzen ari garenez lehengo eta oraingo emakumeei omenaldi txiki bat eskaintza da gure asmoa. Horretarako istorio polit batetan oinarrituko gara. Jarraian historian zehar jasota dauden hainbat emakumeen bitxikeriak ere aipatuko ditugu, baita gure herrikoenak ere. Gogoratu, martxoak 8 atarian dugu.
Bukaeran datozen egunetan urteak betetzen dituzten ikasle eta irakaslea zorionduko ditugu. Aurreko asteko lehiaketako irabazleen izenak ere emango ditugu. Eta amaitzeko aste honetako galderen txanda izango da, beraz. Ai egon, saioa ilusia handiz prestatu dugu eta zuen gustukoa izatea espero dugu. Mikel, hasier eguraldiaren iragarpenarekin. Gaur martxoak 3 asteartea da. Temperaturari dagokionez beroenak 16 ingurukoak izango dira. Zerua tarteka hodeitsu egongo da eta giro haizetsua dago iragarrita. Espektatiben orantza berdinez denez autua ta erabaki beharra amesten duguna zer da zeinen beatan horrarra noraino heldu daiteke zama utzaten indarra. Aizue, baldakizue itsasoren eta mendien artean leku berezi bat dagoela? Bai, leku magiko bat dagoela diote, emakumeen lorategia. Ez da lurrategi arrunta. Zuhaitz horietako hosto bakoitzak emakume baten historia gordetzen du. Eta ondo entzuten baduzu haizeak hitz egiten du. Eta zuhaitzetako hostoek emakumeek historian zehar egindakoa kontatzen dute. Bai, Eider beraien etxea zaindu zuten emakumeak daude lorategi horretan. Umeak etxeko nagusiak goizetik gauera etengabe lanean jarduten zirenak. Batzuk gainera tabernetan eta dendetan ere aritzen ziren. Eta emakume baserritarrak? Haiek etxeko zaindu eta gainera baratzeko lanak egin eta bera zaintzen zituzten. Eguneroko gia lortzeko lan gogorra egiten zuten isilik. Baina entzun, emakumeen lorategi horretan portura begira daude zuhaitzak ere badaude. Bai, noski, eta zuhaitz horien hostoak emakume arrantzaleen historia kontatzen dute. Sareak konpontzen zituzten emakumeak, saretatik arrainak askatzen zituztenak, kontxoretan lan egiten zutenak. Lan gogorra egiten zuten isilik. Hauek ere itsasoaren parte dira. Bai, Iba, horiekin batera Zumaiako beste hainbat emakume ere azaltzen dira hosto hauetan. Merkataritzan aritu zirenak, erizainak, hezkuntzan aritu zirenak, euskara zaindu zutenak. Baina, Mikel, emakume lorategia desberdina diren beste zuhaitz batzuk ere osatzen dute hauek ere oso garrantzitsuak dira. Zer kontatzen digute zuhaitz horietako hostoak? Hosto horiek hauxe kontatzen digute. Historian zehar emakume asko, idazle, ikertzaile, zientzilari, asmatzaile eta margolari bikainak izan zirela. Hala ere, askotan itzalean egon direla emakume izateagatik. Beraien lanak eta lorpenak gizonen izenez sinatu behar izan dituzte aitortuak izateko. Bai, Mikel, baina emakumeen poliki esnatzen hasi ziren. Bai, ahotsa altzatu zuten eta beraien eskubideak aldarrikatzen hasi ziren, eta horretan jarraitzen dute. Lan horri esker lorategi handitu egin zen eta historio berria kontatzen dituzten hostoz jositako zuhaitz berriak sortu ziren. Lorategi honek gauza bat erakusten digu. Emakume betidanik egin dute lan izugarria. Askotan ikustezina izan bada ere. Horregatik lorategi honetan haizeak beti mezu bera zabaltzen du. Izan zirelako gara! Irratsaio honetan emakume guztiei omenaldi bat eskaintzea da gure asmoa. Gogoan izan, guztiok pertsona gara eta eskubide berdina ditugu. Eskuetan daude gure hitzak
bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi. Esango dizudana, desiorik sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiorik sakonena, gure esku dago dena, dena eskuetan. Hizkuntza eskuetan, eskuetan laude hitz guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan. Bitxikerien tartea iritsi zaigu, Zumaiako hainbat emakumeenak aipatuz emango diogu hasiera. Aurrera, Maia! Baldakizuen nor zen Maria Eskolastika, gaina 12 seme-alaba zituen, egunkari zaitzailea izan zen, eta ehunka euskal abesti zezkien. Ikertzaile bat baino gehiago etorri zitzaion bizitan, euskarazko hitzak, aditzak eta kantak biltzera. Eta Felize Basurto Izpurua, Dana Rodriguezen birramona zen, mediku baten etxean neskamegon eta han ikasi zuen umeak erditzen laguntzen. Baserritara ere joaten zen emagin lanak egitera. Astuaren gainean etortzen ziren bila. Eta Inaxio Txabe bertsolaria izan zen, emakumen presentza bultzatu zuen bertsolaritzan. Euskarazko bertsoak eta emakumen gaiak sustatu zituen. Asko eta asko dira, emakumen lorategiko zuaitzetan azaltzen diren gure inguruetako emakumeak. Baita mundukoak ere. Jarraian horietako batzuren bitxikeria kontatuko dizkizuegu. Badakizu Marie Curie izan zela Nobel saria irabazi zuen lehen emakumea? Bai, eta ez bakarra bi Nobel sari irabazi zituen fisika eta kimikan. Badakizue Frida Kahlo margolaria izan zela eta bere arteak emakumen bizitza eta sentimenduak erakusten dituela? Eta Malala Yousafzai badakizue Nobel bakesaria lortu zuela 17 urterekin, Pakistanen nesken ikasteko eskubidea defendatzeagatik. Eta Clara Campoamor ezagutzen aldu ze, badakizue emakumeen Espainian bozkatzeko eskubidea lortzen lagundu zuela 1921an? Gure aurrekoek egindako lanari esker bizi gara gaur egun bizi garen bezala. Izan zirelako gara. Maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak klaseko lehenak, alde desegokiak handretxit gorrenak, konplize ditut eta maite ditut denak.
konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak ta txarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte mozkortzen honenak, ta ume merienda usaina dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Lotxatiak ausartak, argalak izenak, iletsuak soil-soilak, marimutilenak, katemeak gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Lehen munduko emeak, kapitalistenak, luru saia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak, beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Markesaren alabak, neskame gizenak, printzesak ta sorginak, ogroak sirenak, Maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Jarraian aste honetako urtebetetzeak aipatuko dizkizuegu. Gaur, LH4 gelako stafak 10 urte bete ditu. Eta LH6B gelako Maialenek 12 urte bete ditu. Martxoak 4ean LH5 gelako Ibon Lopetegik 11 urte beteko ditu. Martxoak 6ean LH3B gelako Lukenek eta LH4B gelako Nairak 10 urten beteko dituzte. Martxoak 7ean LH4B gelako Peiok 10 urte eta LH5A gelako Irantzuk 11 urte beteko dituzte. Martxoak 9ean LH3A gelako Julenek 9 urte beteko ditu. Zorionak eta urte askotarako! Eta orain galderan txanda iritsi zaigu. Adi guztiok, 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Nola etortzen ziren baserritarrak Felixa Basurto emaginaren bila? Berriro irakurriko dut galdera. Nola etortzen ziren baserritarrak Felixa Basurto emaginaren bila? 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Zein emakume irabazi zituen 2 Nobel sari? Berriro irakurriko dut galdera. Zein
emakume irabazi zituen 2 Nobel sari? Begiratu atzea, hortzi mugak suta, gure begie zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak ia ametsa. Ez bilatu gauean izarrura, zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela. Ondoren, aurreko irratsaioko irabazleen izenak emango ditugu. 3. eta 4. mailako artean irabazlea LH3A gelako Ekain Zubizarreta izan da. 5. eta 6. mailako artean irabazlea LH6C gelako Manez Zubizarreta izan da. Saria jasotzea LH5 gelara joan behar zarete. Zorionak! Eta gure leloarekin emango diogu bukara gaurko saioari Batera inotsuago. Ez gara izan odena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da.